Ekarri zuzun esan dira? Bai. Dale. Ti beti. Zu beti ez? Bai. Hauko, Laia! Vale. Zuek berri zuzun zaitik, gara zu. Txiki? Aquí. Vale. Prest gauz? Bai. Aukeratu izan zezbide Otoen ez daite xeratu Da buruago iluna baina ikusten da Hau zegoen da egin nahi hemen zerren da Da hemen gurekin itxi gaituen lurra Ta goitu gara ozera zainen bizitzaren gainora Zeren abezirik egotea eta etenagoa Da zurekin egiten badut nire bidea